Arratsaldeon eta ongi etorri bertan berri albistegira, gaur otsailaren 2 da, asteazkena hauek dira Iruñerriak eta Nafarroak utzitako albiste nagusienak. Azken 24 orduotan Nafarroan 1062 COVID kasu berri zenbatu dira. Garapen ekonomikoko departamentuak biltegiratze sistemak sortzeko autoelektrikoen bateriak berrerabiltzen dituen proiektu bat diruz lagundu du. Zigudosa Kontseilariak Santiago Ramón y Cajal nabarmendu du bikaintasunezko ikerketa zientifiko baten adierazle eta adibide gisa. Nafarroko toponimiaren datu basetik 86.000 puntu kartografikoaren koordenatuak jaso ditu Euskaltzaindiak bere datutegi toponimikorako. Iruñeko udalak LGTBI bai kanpaina abiatu du sexu eta genero aniztasunarekiko errespetua eta aintzatespen positiboa sustatzeko. Otsailean zehar Iruñeko udalak Sanferminetako mailak deituko ditu. 500 eta zutik lelopean ospatuko du Ernaik aurtengo udaberriko ekimena, musika, doinu hitzaldi eta tailerrak antolatu ditu baztan gazte independentistek. Tasio Erkiziaren Jan eta Jabe liburuaren aurkezpena eginen da Hortzegunean Elizondon. Korrikari buruzko uhinak dokumentala estrenatu da. Azken 24 orduotan Nafarroan 1062 COVID kasu zenbatu dira. Osasun departamentuak eskerrak eman dizkie erretiro egoeran dauden erizaintzako 29 profesionalei COVID-19 aurkako txertaketan egindako ekarpenagatik. Asteartean 1062 COVID kasu berri erregistratu dira Nafarroan. Duela aste bat baino kasu erdiak dira, eta aste batez 145 jaitsi da, eta joera mantentzen da norabide egokian. Azken egunean 350 kutsadura Iruñan erregistratu dira, Arrotxape auzoan 55, bigarren Zabalgunean 43, Donibane auzoan 31, Ermita Gainean 29, Txantrean 26, Arrosadian 25, Aldezarrean 22 eta Iturraman 20. Tuteran 51 positibo erregistratu dira azken egunean, Sarriburenen 29, Burlatan 31, Zizurren 29. Atzo zainketa bereziko unitatean 227 lagun ingresatuta zauden, hauetariko 26 lagun zainketa bereziko unitatean. Duela astebete, unitate honetan ingresatutakoak 54 lagunek ziren. Gauzak horrela ospitaletako 12 kirofano berreskuratu dituzte aste honetan, eta COVID gaixoekin okupatuta zeuden zenbait solairu libratuko dira. Bertzetik Osasun Departamentuak omenaldi eskaini die atzo goizean Nafarroko Unibertsitate Publikoko Osasun Zientzien Fakultatean erretiro egoeran dauden erizaintzako 29 profesionali, 27 erizain eta 2 erizain, abenduan eta urtarrilean zehar, koronavirusaren aurkako txertaketa prozesuan egindako lana eskertzeko, Iruñeko mintegian jarritako gailuan zerbitzu emanez. Garapen ekonomikoko departamentuak biltegiratze sistemak sortzeko autoelektrikoen bateriak berrerabiltzen dituen proiektu bat diruz lagundu du. Gera proiektuak biltegiratzearen bidez energia berriztagarriak kudeatzeko irtenbide integrala lortu nahi du. Nafarroko Gobernuak garapen ekonomiko eta enpresarialeko departamentuak egiten duen proiektu estrategikoen deialdiaren bidez, Gera proiektuak diruz lagundu du. Energia berriztagarrian biltegiratzearen bidez, kudeatzeko teknologiak izatea ahalbidetuko duen irtenbide bat lortzea helburu duena. Horretarako 4 lan ildo garatu dira eta hoien artean dago ibilgailu elektrikoetatik datozen bigarren bizitzako baterietatik sortutako biltegiratze sistema bat sortzea. Proiektuak 3.300.000 euroko kostua izan du guztira eta hoietatik ia 1.800.000 euro departamentuaren diru laguntzatik etorri dira. Zigudosa Kontseilariak Santiago Ramón y Cajal nabarmendu du bikaintasunezko ikerketa zientifiko baten adierazle eta adibide gisa. Foru esekutiboak disiplina anitzeko lantalde bat sortu du Aragoiko Petillan jaiotako fisiologia eta medikuntzako Nobel sariaren ondarea sustatzeko eta zabaltzeko.
Estamos aquí en Betía de Aragón dando el apoyo a una iniciativa del Gobierno de Navarra que está... Zibudosa kontseilariak Santiago Ramón y Cajal nabarmendu du bikaintasunezko ikerketa zientifiko baten adierazle eta adibide gisa. Foru exekutiboak disiplina anitzeko lantalde bat sortu du Aragoiko Petilan jaiotako fisiologia eta medikuntzako Nobel Sarearen ondarea sustatzeko eta zabaltzeko. Nafarroako toponimiaren datu basetik 86.000 puntu kartografikoren koordenatua jaso ditu Euskaltzaindiak bere datutegi toponimikorako. Honen aurkezpena egin zuten atzo Iruñean. Nafarroko toponimia ofizialaren datutegian 86.000 leku izen inguru daude. Leku izen horiek kartografia ofiziala hornitzen dute eta bakoitzaren kokalekua zehaztasun handiz dago jasota, koordenatu geografikoen bitartez. Euskaltzaindiak ere badauka leku izenen datutegi handi bat, Euskal Korpus Onomastikoa izenekoa, eta neurri batean akademiaren webgunean konsulta daitekena hain zuzen. Euskaltzaindiaren onomastikaren datutegian. Orain koordenatu haiek ekarri dira Euskaltzaindiaren datutegira gutxi gorabehera 86.000 puntu kartografiko zehatz eta horren ondorioz, Euskaltzaindiko webgunea konsultatzen duenak klik batekin ikusi ahal izango du orain leku erregistro bakoitzak non dagoen mapa eta airetiko argazkien bidez. Landi interesgarri eta zehatza toponimiaz edo geografiaz interesa duen edonorentzat baliagarria izan daiteke eta Euskaltzaindiaren webgunean konsulta daiteke euskaltzaindia.eus, onomastika atalean leku izenak. Patxi Gale Euskaltzaindiaren onomastika batzordeko kideak lanaren garrantzia azpimarratu du. Bestalde Mikel Arregi Euskera Bidea Institutuko zuzendari kudeatzaileak nabarmendu du nahi izan du lankidetza tekniko baten atea ireki duela lan honek. Izan ere, lan honekin erlazionatuta gelditzen dira, neurri batean behintzat Euskaltzaindiaren euskal onomastikaren datutegi eta Nafarroko toponimiaren datu basea. Hitzarmen honetako proiektu hau, eko egitasmoaren barnean, Patxi Galeren koordinaziopean abenduan bukatu den lana da. Patxi Galek onomastika batzordeko kideak eta egitasmo honen teknikariak azalduko dizkigu gero lan honen goraberak. Nafarroko milaka toponimo identifikatzeko eta eko lehendik zeuden, eko Euskal Korpus Onomastikoan zeuden aurrekoekin lotzeko. Eta gainera guzti horiek edo gehienak, toponimo gehienak, geoposizionatzeko. Lehenik, hasiko naiz esaten pixka Nafarroko toponimia ofizialaren datutegia, zitzen dut pixka bat referentzia egiten, webgunetik eta ezagutuko duzu behar bada, Nafarroko leku izen, leku handiak, leku ezagunak, herriak eta udalerriak eta bar, eta toponimo txikiak, mendiak, erreka txikiak eta holako parajeen izenak biltzen dituen datutegia da, eta 86.000 leku izen baino gehiago ditu erroldatuta. Euskaltzaindiak ere badu bere toponimoen datutegi bat, Euskal Korpus Onomastikoa izeneko datu basea handi baten parte dena, eta Nafarroko leku izen handiak eta txikiak ere jasota daude datu base horretan. Datu base horretatik parte handi bat erakusten da webgunearen bidez, Euskaltzaindiaren webgunearen bidez, Euskal Onomastikaren datutegia izeneko tresnaren bitartez. Bada orain egin dugun lana, edo pasaren urtean egin dugun lana, izan da datutegi bi horiek, datutegi masibo bi horiek pixka bat erlazioan ipini, lehenengo urrats batean Euskaltzaindiak Nafarroko datutegi horretatik puntu geografiko batzuk jaso eta leku zehatz batzuei egokitzeko. Hau da, orain, une honetan, Euskaltzaindiaren leku izenen datutegi horretan begiratzen ditugu tokiak, fitxa ikusten dugu, baina klikatu ahal dugu eta mapetan ikusi non dauden zehazki kokaturik. Geoposizio geolokalizatutako puntu bat esaten dugunean, esan nahi dugu jaso ditugula puntu horren koordenatuak. Koordenatu geografikoak, graduak, minutuak eta segunduak, eta koordenatu UTM-ak metrotan dauden beste X eta Y, beste sistema bat.
beti ere puntu bat edukitzeko. Jaso ditugunak izan dira 86.000 baino puntu gehiago, koordenatu pare gehiago. Lehen ekon, Euskal Korpus Onomastikoan ez zeudenak eta orain badaudenak. Horiek migratu ditugu. Aipatzen dugunean migrazio bat egin dela, datu batzuk hartu ditugula Nafarroako datutegitik eta ekarri ditugula Euskal Korpus Onomastikora, ematen du, kopiatu eta pegatu besterik ez dugula egin. Baina gauzak ez dira horren errazak. Eta horretarako pixka bat azalduko dut zein izan den datutegi horien historia pixka bat. Hau guztia, lan hori burutu da, lehen ere aipatu da, hitzarmen bat sinatu zelako pasaden urtean, urte osoan zehar lana ahalbidetzeko, eta horretan aritu dira Euskaltzaindiko bi langile behintzat, nik pixka bat ere gain begiratzen, aztertzen leku izenak. Baina, nondik datoz leku izen horiek guztiak? Nafarroan, 1982tik eta 1989 arte, landu zuen edo ikertu zuen bere toponimia txikia. Jose Maria Jimeno Jurioren zuzendaritzapean publikatuz joan ziren apurka-apurka bilduma hori Nafarroako toponimia eta mapagintza bildumako 59 liburukiak. Orain ikusi du aukera geneukala geoposizio horiek edo koordenatu horiek jasotzeko, baina hemengo erregistroak eta hango erregistroak erlazionatzeko hau zeini dagokio etzela gauza erraza. Eta lan hori izan da pasaden urtean zehar egin dena. Hau izango litzateke Nafarroko gobernuak eskaintzen duen toponimia datutegia, webgunean ere kontsultagarri dagoena, eta hauek dira toponimo horiekin hornitzen diren Nafarroko mapa ofizialak, toponimo ofizialak jasotzen dituztenak. 2019an, apirilean oker espanago, Nafarroko gobernuak jarri zuen abian ere open data politika horien babespean edo bolada horretan datutegi hori deskargatzeko aukera bat. Hau da, deskargarako webgunea, eta hortik deskarga daiteke formato bereziko, datutegi formatoko euskarri batean, Nafarroko toponimia ofizial osoa deskarga daiteke. Nire aldetik nabarmendu nahi nuke lankidetzaren emaitza dela gaur aipagai dugun lan hau. Batetik gogoratu behar da eta aipatu da, iazko hitzarmenean jasota zegoela lan hau Euskal Korpus Onomastikoaren proiektuaren barruan hain zuzen, eta beraz Nafarroko gobernuaren dirulaguntza izan zuela. Baina bestetik, lankidetza tekniko baten atea ireki du lan honek. Izan ere, lan honekin erlazionatuta gelditzen dira neurri batean behintzat, Euskaltzaindiaren onomastika datutegia, EODA, eta Nafarroako toponimiaren datu basea. Erlazionatuta toponimoei erreferentzia egiten dieten horretan. Orain, Patxi Galek esan duen bezala, etorkizunera begira errezago izango da elkarri informazioa pasatzea, eta are bestelako urratsak ematea. Adibidez, erabiltzaileek datu base batetik bestera jauzi egiteko aukera izatea, halako moduz non bi datu baseak elkarren osagarri izan daitezen eta erabiltzaileak leku izen bati buruzko informazio guztia ahalik eta modu errazenean lortzeko modua izan dezan. Iruñeko udalak LGTB-SI-LGTBI kanpaina abiatu du sexu eta genero aniztasunarekiko errespetua eta aintzatespen positiboa sustatzeko. Siglekin egindako jolasaren bidez, leloak LGTBI pertsonen aintzatespen positiboa bilatzen du gizarte balio eta aberastasun gisa. Iruñeko udalak LGTBI kanpaina abiatu du sexu eta genero aniztasunarekiko errespetua sustatzeko xedez. Lelo horrek kolektiboaren ohiko inizialekin jokatzen du, baina gehigarri positibo horrekin. Aniztasuna aitortzea eta onartzea sexu orientazioari, genero adierazpenari, sexu edo genero identitateari, harreman afektibo sexualei eta familia harremanei dagokionez. LGTBI fobiaren kontrako kanpaina honen bidez, Iruñeko udalak Iruñan
LGTBI personak ikusarazten eta haien benetako berdintasuna sustatzen laguntzen du. Lesbiana, gai, bisexual, transexual, transgenero eta intersexualen eskubideak garatu eta bermatzea eta persona horiek diskriminazio eta indarkeria egoerak pairatzea saiestea gizartearen zein erakunden erantzunkizuna da, hartara ziurtatzeko aniztasun afektibo eta sexuala askatasun osoz bizi daitekela. Kanpaina batez ere sare sozialetan Facebook, Twitter eta Instagram komunikabide digitalen eta kalen bertan dauden euskarrien, mupiak eta Gazteluko plazako informazio pantaila bidez eginen da. Halaber, kanpainaren ezaugarria jasotzen dituen esku horri bat argitaratu da. Kanpaina Errea Komunikazion enpresak egin du, Iruñeko udalaren diseinu eta publizitate estrategiako lanak egiteko esparru akordioarekin bat. Iruñeko udalak egindako Iruñeko LGTBI populazioaren errealitaten diagnostikoan atal espezifiko bat dago. LGTBI populazioaren diskriminazioa eta eskubide urraketa eta indarkeriak LGTBI fobikoak jorratzen dituena, hiriko sexu eta genero aniztasunari buruzko politika publikoa garatzeko lan eremu garrantzitsu gisa. Iruñeko udalak ere badu LGTBI personen kontrako erasoi erantzuteko eta haietan koordinatzeko protokoloa. Kanpaina hau abian jartzea bat dator Arrotu Zentroaren urteko lehenbiziko hiruhilekoko jarduera programekin. Martxora bitarte 15 bat ikastaro lantegi hitzaldi eta topaketa antolatu dira, herritar orori irekita eta debalde. Jarduera nagusiki Arrotun San Gregorio kalea 28. zenbakian eginen dira, baina beste gune batzutara ere helduko dira. Hala nola Gaztediaren etxera eta Nafarroko antzerki eskolara. Otsailean zehar Iruñeko udalak Sanferminetako mahaiak deituko ditu, kale mahaia, kultura mahaia eta entzierroaren mahaia otsailaren 8, 9 eta 16 urrenez urren. Sanferminetako mahai orokorra otsailaren 22an bilduko da eta hori baino lehen otsailean zehar Iruñeko udalak Sanferminetako mahai espezifikoak deituko ditu. Kale mahaia, kultur mahaia eta entzierroaren mahaia. Zehazki otsailak 8, 9 eta 16an urrenez urren bilduko dira. Fernando Sesma hezkuntzako herritarren partaidetzako eta gazteriak zinegotzi ordezkariak herritarren gaietarako batzordeari azaldu dionez, foru hoiek Sanfermin 22 abildua pamplona.es postontziaren bidez jasotako herritarren proposamenak aztertzeko eta baloratzeko egingo dira. Joan den irailaren 23an egindako mahai orokorrean iragarri zen bezala. Era berean, bilkura hoietan parte hartzen duten erakundek beren proposamenak aurkeztu ahal izango dituzte. Jasotako iradokizun interesgarri eta bideragarriak zehazteko bilerak izango dira 3 eta Sanferminetako mahai orokorraren urrengo bilkurara eramango dira, hau erran bezala otsailaren 22ako. Asmoa jaiei buruzko hausnarketa zabal bat sortzea da koronavirusaren pandemiak sortutako osasun egoerak behartuta 2 urtez bertan bera geratu ondoren. 2021ko iraila eta abendua bitartean Iruñeko udalak herritarren 119 proposamen jaso zituen berariaz sortutako mezu elektroniko helbidearen bidez. Idei gehienak 3 ardatzen ingurukoak ziren, musika eta kontzertuak, haur eta gazten programazioa hobetzea eta entzierroa eta zezenketak egitea. Iruñeko zezen plazaren mendeurrena ospatzeko. Proposamen guztiak webikoitza losviviremos.es webgunean konsulta daitezke udalak jakinarazi duenez. Sanferminetako mahai orokorra 50 elkarte kolektibo eta erakundek baino gehiago osatzen dute, festarekin zuzenean zerikusia dutenek edo hiriko gizarte ehunaren ordezkari direnak, bai eta udalean ordezkaritza duten alderrietako kideak ere. 500 eta zutik lelopean ospatuko du Ernaik aurtengo udaberriko ekimena. Musika doinu, hitzaldi eta tailerrak antolatu ditu Baztan gazte independentistek. Denetara 28 musika taldek joko dute bertan, ekimen osorako sarrerak salgai jarrik dituzte dagoeneko. 500 eta zutik lelopean ospatuko du Ernaik aurtengo udaberriko ekimena. Musika doinu, hitzaldi eta tailerrak izango dira. Denetara 28 musika taldek joko dute bertan, ekimen osorako sarrerak salgai daude dagoeneko. Macona, Willis Drummond, Tremenda Jauria,
Eskakeitan, Kaleko Urdangak, Lier, Rukula, La Furia, Ibilbedi, Tribade, Iruñerria, Jamaika, Klas, Dupla, Eskabidean eta Ieskide dira bertze parte hartuko duten taldeek. Egindako azken prentsaurrekoan Ernaik 2022ko gazte martxaren nondik norakoak azaldu zituen. Zugarramurditik abiatuko da apirilaren 14an eta Erratzutik pasatuta Elizondora iritsiko da asteburuan. Bertan erran bezala hainbat taldek joko dute antolatutako musika jaialdian. Ekimen osorako sarrerak salgai jarri dira 35 euroren truke txartelak online eros daitezke bibe.me webgunearen bitartez edo Euskal Herriko hainbat tabernetan. Tasio Erkiziaren Jan eta Jabe liburuaren aurkezpena egingo da ostegunean Elizondon. Baztango talde ekosozialak Tasio Erkiziaren azken liburua aurkeztuko du ortzegun honetan arratsaldeko 7:00 Arizkunenea kulturetxean. Jan eta Jabe elikaduraren bidez herria eraikitzen liburuaren sinopsia. Mendebaldean jatea ekintza aski arrunta da ohikoaren zentzuan, bai eta beharrezkoa ere, hain zuzen horregatik du dimensio sozial eta politiko ikaragarria. Esperientziatik eta konbentzimendutik idatzitako saiakera didaktiko honetan, elikadura estrategikotzat aurkeztuko zaigun nazio baten ekonomia, osasuna, kultura eta izaera uztartzen dituen esparrua delakoan. Egun nagusi diren nekazaritza intensiboa eta nekazaritza industria hizpide hartu eta alternatiba gisara zirkuitu laburraren, ekonomia zirkulararen eta saltoki kolaboratiboen alde egiten du. Egunez egun, bertzelako gizarte eredu bat eraikitzeko bidean lanabes izan nahian, liburuxka honek Euskal Herrian martxan diren proiektuak ezagutzera eman eta plangintza manifestu adostu baten beharra agertzen du. Bai eta bodere eraldatzaileen arteko sinergiak proposatu ere. Korrikari buruzko uhinak dokumentala estreinatu da. Asteburuan Laudion aurkeztu zuten korrikaren dokumentala, euskararen aldeko lasterketa handiari buruzko lana, hain zuzen ere bertan hasiko baita 22. korrika. Txakur gorria sormen taldeak ekoitzi eta osatu du uhinak korrikaren historian murgiltzea zarago. Euskal Herriaren hizkuntza errealitatea islatu nahi duen dokumentala. 2 zati ditu, batetik 7 lurraldetako herrietako euskaldunek euskarari buruz hitz jolasean ariko dira. Hauek dira uhinak, lanean hitz egiten duten 9 lagunak. Suar, Anzorandia Peritz, Barakaldokoa, Etxaun, Anakabe, Barakaldo, Aiara Izburua, Sarakoa, Itxaso Balza de Vallejo, Maeztukoa. Monika Fernandez, Zintronikokoa, Izaskun Igoa, Zigakoa, Jose Landa Odriozola, Itziarrekoa, Miriam Quintana Kanpezu eta Maria Agnès Gorostiagi, Ainitze Monjolosekoa. Bestetik bertako hizkuntzaren egoerari buruzko azterketa sakonago egiten du lanak artxiboko irudiez lagunduta. Bade momentu txiki batzuk ez dagoela musikaik eta ez dela inor solasten mikrotik. Eta momentu horietan jende guztien arnasa, olako irri batzuk, solasak eta hainberte hanka aldi berean lurran kontra jotzen, hoi da, hola, soinu berezi bat korrikakoa. Niretzat ez dakit aian gurea da korrika. Euskaldun ona. Arro. Dardara gorri bat izan da. Dardara txiki bat. Hautematea ere kosta egiten den horietakoa. Dardara txiki bat izan da. Kilimek inurritu didat ezkerreko oinpea. Laboral Kutxaren laguntzaz. Eta hauek izan dira gaurko albiste nagusienak, eskerrik asko hor egoteagatik eta bihar arte.